Kaixo, ikasgunea plataforman informazioa nola kontsultatu kontatuko dizuet. Hainbat kasu ikusiko ditugu. Alde batetik, kurtsoan zehar, hau da ikastaroa egitean, nola kontsultatu notak. Bestaldetik, amaitutako ikastaroen notak nola kontsultatu, aurrek urtetakoak edo, eta behin titulua aterata, bigarren hezkuntzako titulua aterata, nola deskargatu daiteke espediente akademikoa edo titulua eskatzeko frogagiria. Zertifikado, ziurtagiri hauek erabili ahal izateko, adibidez lanbide heziketan matrikula egiteko edo batxilergoan matrikulatzeko. Kasuaren arabera erabiliko dugu plataforman ezkerreko panelean dagoen menuen aukerak. Eta kasuaren arabera aukeratuko dugu bata edo bestea. Adibidez, ikastaroa egitean nola kontsultatu notak. Behin ebaluazio bat bukatuta, irakasleak argitaratzen dituztenean emaitzak, ordun aukeratu behar dugu ezkerreko paneletik seguimiento en el aula aukera eta horren barruan kalifikazioak. Eta aukera horretan sakatzean, erdiko panelean ikusiko dira ateratako notak. Aldiz, aurreko urtetako emaitzak ikusi nahi baditugu. Ordun, aukeratu behar dugu historial akademiko, aukera ezkerreko paneletik, eta agertzen dan menuan, aukeratu behar dugu historial akademiko berriro. Ordun, azpiko menu honetan historial akademiko berriro sakatuz, erdiko panelean agertuko dira eremu batzuk, eta lehenengoan, niveles kursados, agertuko dira gure bizitza akademikoan egin ditugun ikasketa mota ezberdinak. Kasu honetan adibidez ikusten da oinarrizko lanbide heziketa, DBH eta helduen hezkuntza arautua. Ordun, gure ikastetxeko notak begiratzeko, lehenengo eremu honetan, niveles kursados, aukeratu behar dugu HH arautua edo eparreglada. Behin hori aukeratuta, bigarren desplegablean, kurso realizados, agertuko dira mota honetako ikasketa edo ikastaro guztiak. Eta kasu honetan adibidez ikusten dira gure zentroan urtetan zehar egindako kurtsoak. Ordun, bat aukeratzen badegu, beheko erdiko panel honetan, beheko partean, agertuko dira mota honetako eta ikasturte horretako kalifikazioak. Gehienetan egongo da botoi bat behan, boletina deskargatu edo nota hauek paper batean inprimatu ahal izateko. Bestela, jar zaitezkete harremanetan ikastetxearekin eta nota horien ziurtagiri bat egingo dizuegu. Behin tituloa aterata, bukatu baditugu maila guztiak eta bigarren hezkuntzako tituloa lortu badegu, plataforman bertan bi dokumento mota atera ditzakegu. Batian, historial akademiko ezkerreko menua aukeratuz eta horren barruan ziurtagiriak agertuko zaizkigu
bai, atera ditzakegun ziurtagiri guztiak. Eta gure kasuan, helduen hezkuntzako espediente akademikoa deskargatu dezakegu. Hortan sakatuz, inprimatu dezakegu edo atera dezakegu pantailan ikusten dan bezalako ziurtagiria. Non, helduen hezkuntzako ikastaro guztiak ikusiko dira, arloz arlo, bere notekin, eta laugarren kurtsoa gainditu dugunez, azken kurtsoa gainditu dugunez, eremu honetan, igarotzen dan, ikusiko da, bai. Horrek esan nahi du, titulorako proposatuta dagoela, ikaslea, eta behan agertuko da helduen hezkuntzan ateratako batez besteko nota. Eta nota horren arabera aukera izango du lanbide heziketako erdi mailako moduluetan matrikulatzeko. Eta atera dezakegun beste dokumento mota da tituloa eskatzeko frogagiria. Horretarako historial akademiko aukeraren barruan titulos no universitarios aukeratu behar dugu. Eta hor markatzen badegu tituloa eskatzeko frogagiria, bigarren hezkuntzakoa, aterako zaigu pantailan ikusten den bezalako ziurtagiri bat. Non, ikaslearen datuak agertuko dira, baina agertuko da bakarrik bigarren hezkuntzako helduen hezkuntzako batez besteko nota eta noiz bukatu duen ikasketak. Eta ziurtagiri honek demostratzen du tituloa tramitatzen ari dela edo eskatu dela, eta originala heltzen dan bitartean honek emango digu aukera matrikulatzeko bai batxilergoan, bai erdi mailako modulo batean. Eta hau da dena. Eskerrik asko, ez da beste bat arte.